Kaixo lagunok, saieko Juan Bautista naiz. Baina Juan Ba deitu nazakezue. Bideo honetan nire bizitzako hainbat detaile kontatuko dizkizuet. Zatozten erekin. 1651 urtean jaio nintzen Reimsen, Frantzian. Beraz, atera kontuak, 300 urte baino gehiago ditut. Ez dirudi, Gaur egun biziri jarraitzen dut Lasalle eskoletan. Izan ere guztion artean osatzen dugu saietar familia handia. Esan daiteke guztio garela Lasalle. Familian 7 anai arreba ginen, pentsa. Gurasoengandik jaso nuen fedea. Eta Amona Petrarengandik ere. Oraindikan gogoratzen dut nola kontatzen zizkidan Bibliako istorioak eta zenbat gozatzen nuen haiek entzuten. Erabaki nuen txikitatik, nik Jesusen jarraitzaile izan nahi nuela. Haunditzen joan nintzen, eta erabaki nuen apaiz ikasketak egingo nituela. Eta ara joan nintzen, Parisera. Baina Parisen nengoelarik berri triste bat jaso nuen. Nere ama hil egin zen. Eta handik hilabete gutxira, baita nere aita ere. Parisetik Reimsera itzuli behar izan nuen, nere familiaz arduratzera. Nere anai arreben kargu egiman nintzen ere, apaiz ikasketak amaitu nituen, eta Reimseko katedralean apaiztu nintzen azkenik. Han jabetu nintzen, aurrasko zebilela kalean eskolara joan ezinik, pobreak zirelako. Eta oso kezkatua geratu nintzen horrekin. Eta egunero neure buruari galdetzen nion. Zer egingo luke Jesusek egoera honetan? Eta azkenean, iritsi zen erantzuna. Adrian Niel izeneko tipo batek nire etxeko atea jo zuenean. Adrian tipo jatorra zen, baina gure artean, pixka bat liantea. Etorri zitzaidan esaten eskola bat montatu behar zuela eta ea lagunduko nion, eta noski, lagundu nion. Baina gauza bat dela, bestea dela, orain jun behar naiz, orain ezin dut, azkenean geratu nintzen ni eskolarekin, eta arduratu behar izan nintzen eskola horretaz. Azer nolako ardura eta zer behar da eskola bat abian jartzeko? Umeak eta irakasleak. Beraz, irakasleak bilatzeari ekin nion. Eta etzen oso erreza izan, Reimseko kaletan barna ibili nintzen irakasleen bila. Hasieran hainbat arazo izan nituen irakasleekin. Etzan jende txarra, baina badakizue, kalean topatzen nituen helduak ziren eta denetarik zegoen. Kostatu zitzaidan taldetxo bat osatzea finkoa. Gaur egun ez dago arazo hori, izan ere gaur egungo irakasleak oso ongi formatuta daude eta garrantzitsuena oso serioak dira. Hauek ez dira Lasaieko irakasleak. Azkenean erabaki nuen irakasleak nire etxera eramatea. Horrela, beraiekin denbora gehiago igarota, lagundu halko nien irakasle hobeagoak izaten. Baina nire 6 anai arrebek ez zuten oso begi honez ikusi erabaki hau, eta hainbat tentsio sortu ziren. Eta azkenean erabaki nuen. Nire ondasun guztiak utzi eta eskoletara dedikatuko nintzela buru belarri. Argi zegoen hau etzela 2 egunetako kontu bat. Bizitza proiektu batetaz ari ginen. Horregatik, bizitza partekatzea aukeratu genuen. Eta horrela sortu genuen Kristau eskoletako anaien elkartea. Gure proiektuak aurrera egin zuen, eta gure eskolak zabalduz joan ziren. Lortu genuen ikasleek irakurtzen eta idazten ikastea. Eta garrantzitsuena, berdin zen ikasle horiek aberatsak edo pobreak ziren. Danek zuten lekua gure eskoletan. Baina gauzak ez ziren hain errezak izan. Izan ere, kaligrafoak izeneko irakasle batzuek gure proiektua ikusi zutenean euren negozioa mehatxatuta ikusi zuten. Eta gure kontra gogor jo zuten. Eta batzuetan lortu zuten gure eskolaren bat edo beste ixtea edo suntsitzea. Egoera zail honen aurrean, Parmeniara joatea erabaki nuen. Denbora behar nuen pentsatzeko, otoitz egiteko. Baina anaiek gutun baten bidez eskatu zidaten maitekiro haiekin bueltatzea. Eta azkenean hori egin nuen. Haiengana bueltatu nintzen eta nire azken egunera arte egon nintzen haiekin. Frantzian hasi baginen ere, urden poderioz, gure eskolak mundu osoan zehar zabaldu dira. Lasalle munduan zehar! 300 urtetan gauzak asko aldatu dira.
anaien janzkera, irakasleak, eskoletan irakasteko modua, baina bada aldatu ez den gauza bat, saietar estiloa. Eta galdetuko duzu zer da saietar estiloa? Ba begira, esaldi bakar batean definitu beharko bagenu, hau litzateke. Bizi bedi Jesus gure bihotzetan, beti. Ez ahaztu hori inoiz. Lasaie bai esan, klabau, Ni guapoagoa naiz. Jo! Hemen izarra falta da, Saieko Juan Bautista! Hau zer da, zenizerua? Ez, figura bat. Ni naiz, begira, hemen esplikatzen nahi zume hauei ITB-ko histori bat. ITB-ko kontu bat. Eta zu, zeintzea? Ramon! Ramon! Ramon Landa, haundi ja, nea, naia, nire irakasleak. Nagusia utzi martzaio. El señor de la Salle, Mel Ferrer, hau behi da la pelikula ona. Dramatizazio bat, ni nintzen hola jartzen. VHS, hau behi da la ona, eta ez baino Blu-rayak eta holako historik. ¡Despedido! A ver, Bederatziehun eta laurogeita hemezortzi, bederatziehun eta laurogeita hemeretzi, mila, banoa! Ze ondo jolasten duten eskola hontan izkutaketan, Baia por Dios. Eskola batean oso garrantzitsua da natura eta aurrek naturarekin kontaktua izatea, ez? Belarra eta... Ez plastikoa da! Esto ya funcionará. Claro, es que ni naiz Saieko Juan Bautista.